Grabatzen ari garen unean gaueko 11:41 igaro diren honetan, Egigurenek eta Lizeagak Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako A-multzoko bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito zen Julen Egiguren eta ez du hutsik egin 22 eta 19 irabazi ostean eta honen bestez, Bakaikoaren aurka jokatuko du Azpeitiarrak partida erabakigarria eta Ekain Lizeagak berriz agur esan dio txapelketari, baina esango nuke modu oso duinean. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian batetik Egigurenek Aldaberen aurka galdu zuela Eibarko Astelena pilotalekuan, Lizeagak berriz egurrandi xamarra jaso zuen Gasteizen Bakaikoaren aurka 22 eta 2 galdu zuen. Horrelako partidak gutxi izaten dira eta askotan horrelakoei buelta ematea ere ez da erraza izaten pilotariarentzat, baina Lizeagak gaurkoan erakutsi du hori ahaztuta kantxaratu dela Tolosako Beotibarrera, baina hasieran hala ere ez da horrela izan, 12 eta 3 aurreratu da Egiguren, oso ongi egin du berea, lehen erdi bikaina jokatu du. Esan genuen partidaren atarikoan ere, Lizeaga 2 kuadroan estatiko jartzen baldin baduzu, honek sekulako arriskua dauka, ez baita soilik atzelari indartsua eta luzea, aurrean ere jokaldiak egiten dakiena da, gaurkoan batez ere bigarren erdian erakutsi du zertarako gai den, baina lehenengo erdi horretan esan bezala Egigurenek oso ongi jokatu dio, oso ongi erabili ditu bere aurrelariaren armak, ia une oro erabaki hortasun handiarekin egiten zuen aurrera, kolpez behar bada ez dugu oso fresko ikusi Azpeitiarra, baina Lizeaga behartzeko aina bai, eta Lizeagak berriz 3 tanto egin ditu lehen zati horretan, baina ezin zion sakeari eutsi eta horrela zaila izan ohi da eta bigarren zatia maldan gora jarri zaio. Hala ere bigarren zatian gauzak ikeragarri aldatu dira. Askotan buruz-burukoan esaten da, takadak izaten direla, Lizeagak takada ikeragarria egin du. 13 eta 4 joan da Egiguren aurretik, baina gero Lizeagak, barkatu ez, 14 eta 3, 12 eta 3 iritsi dira leheneten aldira, 14 eta 3 ere joan da aurretik Egiguren, baina gero 16 berdindu du Lizeagak bapatean. Egiguren urduri jarri da, oso lotuta jokatu du bigarren zati horretan, esango nuke ere behar bada Aldaberen aurkako mamuak etorri zaizkiola, eta Lizeagak berriz buelta ikeragarria eman dio partidari, ez sinesteko horietakoa. Sakearekin asmatu du, ezker horman sartu dizkioia sake guztiak, Julenek sufritu du hor, batez ere sakei erantzuten, eta bigarren pilotakadak bikain baliatu ditu, horrez gain asko arriskatu du, eta arriskatutako hori oso ongi atera zaio Ekain Lizeagari, eta esan bezala 16 berdindu du, doai handiak, buruz-buru jokatzeko ere doai handiak dituen pilotaria da Astigartarra, eta gaurkoan beste behin ere kantxan erakutsi du. Gerora baina Julenek urrengo tantoa egitea lortu du, eskerrak bestela hor Egigurenek ikera harri sufritu behar zuen, bai, asko sufritu du, bera gero ere elkarrizketan onartu du, alde handiarekin joan da irabazten, baina gero Lizeagak egin duenak meritu ikeragarria izan du. Esan bezala 18 eta 16 aurreratu da bigarren etenaldian, hor jada bazirudien apur bat bere onera etorri zela eta sakea hartu izanak berriro ere konfidantza ekarriko ziola, baina Ekain Lizeagak beste 3 tanto ere egin ditu, hor oso larri zebilen Egiguren, errematean ere etzen ausartu ere egiten, tantoak bukatzeko garaian arazo handiak zituen, eta Lizeaga berriz, bizikletan maldan behera joan balitz bezala zioan, bala bat bezala, dena asmatzen zuen, eta 19 horren ostean 20 egin du. Lizeagak Ormabiko oso ona bota du, 20 tanto horretan, baina Egigurenek meritu handiako pilota altxa eta ezker horman gaizto jarri, eta hor Lizeagak ez du aurreko horman jartzerik izan, eta azkenerako 22 egitea ere lortu du, honen bestez 22 eta 19 Egiguren ikeragarri sufrituta baina irabazle, eta esan bezala Bakaikoaren aurka jokatuko du Azpeitiarrak partida erabakigarria, eta Ekain Lizeagak berriz beste partida bat jokatu beharko du. Joseba Aldaberen aurka jada
multzo honetan sailkatu den Joseba Aldaberen aurka, baina horrek ez du inolako garrantzirik izango lehiari dagokionez. Ekain Lizeagak txapelketari agur esan eta Joseba Aldabe jada final erdietan dagoelako, esan bezala Eigureneko 22, Lizeagak 19 Tolosan.